Kaixo, egunon, pediatrarentzako txanda eskatu nahi nuke. Izena bizenak Maialen Rodriguez. Zertarako da? 6 urteko errebisio egiteko. Otsailaren 5ean goizeko 10etan? Pixka bat beranduago posible da? 11etan? Ondo da. Kaixo, hankako min handia daukat eta familia medikuarentzako txanda eskatu nahi dut. Izena eta abizena, mesedez. Sagrario Unanue. Gaur ez dago lekurik. Astelenean izan beharko du. Baina nahiko larria da. Etorrik gaur bertan, 12etan. Eskerrik asko. Agur. Kaixo, erizainarentzako ordua eskatu nahi dut, errezetak eskatzeko. Nola duzu izena eta abizena? Mikel Arroyo. Gaur bertan nahi duzu? Ez, bihar arratsaldean nahi dut. Zure medikuaren erizainak goizez bakarrik egiten du lan ostiraletan. Bale, eman bihar goizerako eta moldatuko naiz. Bihar ostirala goizeko 10 laurden gutxian? Ondo da, bihar arte. Kaixo, medikuak esan dit okulistarentzako txanda eskatzeko begien errebisioa egiteko. Bolantea emango didazu? Ondo da. Hemendik 2 hilabetera izan beharko du. Hemendik 2 hilabetera? Lehenago ez da posible? Ez, okulistarentzako itxaron zerrenda hilabete eta hilabete eta erdi artekoa da. Ez dago eskubiderik. Nola egongo naiz 2 hilabete zain? Nik ezin dut beste ezer egin. Hitz egingo dut medikuarekin eta etorriko naiz berriro. Ez dago eskubiderik. Kaixo, analisiak egiteko ordua eskatu nahi dut. Izena bizenak? Daniel Zudaire. Datorren astelenean, maiatzaren 5ean? Ondo da, ze ordutan? Goizeko 9 laurden gutxian. Baina odol analisiak egiteko ez alda goizeko 8etan etorri behar. Ez, denak batera etorri beharrean, orain ordu ematen dugu analisiak egiteko ere. Oso ondo. Agur.